Aurre eskuartze sozialeko langileak berriro kalera atera gara. Gurutze gorriaren aurrean elkarretaratze bat egin dugu. Ba, gurutze gorria, oiz patronal estatalaren barnean dagoelako, eta patronal horrek Nafarroako eskuartze sozialeko hitzarmena salatu duelako. Roja, escucha, estamos en lucha! Roja, escucha, estamos en lucha! Orduan, bueno, gogorarazi behar dugu Nafarroako eskuartze sozialeko hitzarmenak, ba, sektore osoko duintasuna ekarri zuela eta Nafarroako milaka langileren lan baldintzak hobetu zituela. Orduan ez dugu ulertzen patronal honek, patronal estatalak zergaitik salatu nahi duen hau. Urrengo astean epaiketa izango da, 28an, Iruñan, eta mobilizazio gehiago egingo ditugu egun horretan.